Era puntu eusek aurkezten du, jolasak eta solasak. Arri horri ar. Nork ez du ezagutzen harri horri ar jolasa? Harri horri ar. Sotz egiteko modu divertigarri eta erraza da. 3, 5 edo bakarrera, zuek erabaki. Zenbatera egingo dugu? 3. Arri horri ar. Arri horri ar. Arri horri ar. Arri horri ar. Irazi dut. Sekretu bat kontatuko dizuet. Guraso batzutan harri horri ar erabiltzen dugu gauzak erabakitzeko. Harri horri ar. Arri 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 horri ar.